Itzulia Baskontri 2024 Irundik abiatuko da apirilaren 1ean eta amaituko da Eibarren 6ean. Ertzaintzak egindako segurtasun eta laguntzarako dispositiboan 300 ertzain baino gehiago parte hartuko dute. Itzuliak hainbat eragin eta murrizketak izango ditu trafikoko zirkulazioan. Hartutako neurrien berri izateko, herritarrek hurrengo kanalak kontsultatu ditzakete. 011 telefono zenbakira deitu, trafikoari buruzko informazio hau jasotzeko, 24 orduko arreta duena. Trafikoko web orria www.trafikoa.euskadi.eus kontsultatu, ala Twitterreko kontu ofiziala, @trafikoa_EJGV. Era berean, Euskal Errepide sarean kokatutako paneletan ere jarriko da beharrezko informazioa. Herritarrei egiten diegu deia garraio publikoa erabiltzeko. Eta gidatu behar izanez gero, denbora nahikorekin irten, erabili ibilbide alternatiboak eta ertzaintzaren eta udaltzaingoaren jarraibideak bete.